Eskerrik asko egindako ekitaldiari hona eta erantzunagatik eta baitasetari. Akitu izango zarete, horretxe gutxi berean duten, Euskal Preso Politiko kolektiboak nolatan burutu izan zuen barne eztabaida politiko bat. Hain justu horretxe betzen du urtebete eztabaida politiko horien ondorioak publiko egin zirela. Izatez Bitartekari galdera eztabaida horien ondorioetariko gara laburtu zezakena kolektibo horrek duen konpromiso, zein borondate, zein altura politiko hori gatazkaren konponbidearen aldekoa hori gauzatzea aldera aurkeztekea laguntza hori mateko, egin bat ere, azken finean izanik kolektibo horrek egatzen dituen oztopoa, traba, debekuak eta bar, eta hartara deitu izan zaituztegu, kolektiboaren mintzailetzaren irakurketa politikoaren berri emateko. Kontutan izanik, azken denean Euskal Herrian eman izan diren hainbat iniziatiba politiko bai, estimarazikoa bat azken egun hauetan Aieteko konferentziatik garatu izan den foro sozialen konpendioak direla. Aieteko foro soziala. Euskal Preso Politiko kolektiboaren mintzailetzak gatazka politikoaren konponbidearen inguruan bizi dugun egoera gogoan hartuta, Aieteko konferentzian marraztutako ibilbidea den foro soziala eta egindako gomendioak aipatu nahi ditu Euskal jendartearen aurrean. Testuingurua. Espainia eta Frantziako gobernuek gatazka politikoaren konponbide prozesua blokeatu dute. Espainiako agintariek hartutako konpromisoak ez dituzte bete, eta Frantzia arekiko erabat lerrokaturik agertzen da. Biek oraingoz ez dute Aieteren bide horrean sartu nahi. Jarrera honek prozesuak sortu dezakeen aukera demokratiko berriari estatuek dioten beldurra erakusten du. Konponbidearen ibilbidea trabatu asmo dute presoi baldintza gaindiezinak ezarriz, kaleratzeak oztopatu eta prozesua usteltzeko. Denbora haien alde baliatu nahi dute. Presoen eremuan urratsik ez emateak kolektiboan haustura ekarriko duelakoan arazoa ezker abertzaleak duela sinistaraziz. Euskal jendartearen gehiengo zabala aldiz konponbidearen alde da. Ahalegin handia egiten ari dela aitortzen dugu. Ipar Euskal Herrian eremu politiko osoaren bultzada azpimarratzekoa da. Batzuk ordea zabaltzen ari den bideari bizkar eman nahi dioten. Besteri implikazio handiagoa exigitu beharko genieke. Gatazka politikorik ez eta preso politiko ez dela arinkeriaz antzestu dute Gasteizen. Jokabideok oztopo dira gatazkaren ondorien konponbidearen interesa duen ororentzat. Bistan da, prozesuak herriaren babes eta bultzada ezinbestekoa duela, nazioarteko eragileena bezala. Guztion konpromisoa, kolektiboak berea berresten du. Euskal Herria eta bere etorkizunerakiko beti izan duen ardura politikoa bere gain hartuz. Foro soziala. Baionan joan den abenduan bakebidean antolatutako jardunaldien ondotik badela segidarik garrantzitsua deritzogu. Baionan bezala, martxoaren 14-15 Iruñean eta Bilbon izan den parte hartze zabala baikorki azpimarratu nahi dugu. Besteak beste, nazioartetik modu desinteresatuan partaide izan diren pertsonalitate eta elkarteak. Euskal Herriko alderdi politiko eta eragile politiko sozial eta ekonomikoen parte hartzea. Jendarte zabaleko herritarren parte hartze zuzena. Unibertsitate eta beste eremuetatik bezala herritar xumeena ere bai. Kanpotiko esperientziak eskaintzen parte hartu duten islarien konpromisoa eta seriotasuna. Kolektiboaren mintzaileok foroan parte hartze zuzena ahalbidetzeko eskaera ofiziala egin arren, gobernuek uko egin diote aukera honi. Bitartekarien bidez, mintzaileen presentzia bermatu den arren, aurrera begirakoan beste ekimenetan parte hartzeko asmoa berresten dugu. Gomendioak.
Gomendioek eremu zabala jorratzen dute. Gaiak partzialki jorratu baino, gomendioen multzo osoa aintzat hartzea ezinbestekoa da. Gatazka politikoaren konponbide osoa aintzat hartzea bezala. Gomendioak eta bere garapen dinamika, herriaren adostasun zabala eraikitzeari begira eta estatuen itxikeria aldarazteari begira mugarri berria esan daiteke. Kolektiboak ikuspegi propio baikor eta erakitzailetik inplikatzen jarraituko du. Gure kolektiboa jabetzen da bere gain duten erantzukizunaz prozesua hauskotzeko. Gomendioa jaso eta aztertzeko konpromisoa hartzen du. Bere baitan gogoeta zabala ireki eta kidego osoaren iritzi eta ekarpenetik posizioa finkatzeko. Herriarekin batera bidea egiteko konpromisoa berretsi eta gogoetaren ondorioak ezagutzera emango ditu. Kolektiboak Euskal Herrian abiatutako prozesuan parte hartzeko erabakatasuna berretsi nahi du. Eztabaidak baldintza egokietan burutzeko eta erabakiak hartzeko oztopo handiak ezartzen zaizkion arren. Sakabanaketa amaitu egin behar du, eta honek guztiok bultzada definitiboa behar du, eta lortuko du. Euskal Presoak Euskal Herrira, amnistia autodeterminazioa. Euskal Preso Politiko Kolektiboaren mintzairetza, Euskal Herria bihotzean 2013ko maiatzean.